Eskerrak patata poltsa pila, gaurkoan ekarri ditudala. Zeren da oilar hauek daukate, soilik ezurra eta azala. Bi oilar plako etorri dira, ta gandorra daukate kaskarra. Oilan da esan daukagu hemen, arraun sendoak ditun bakarra. Taket alboetan da, erdian oian da, aire pipi. Ez dakit hauek zer eingo duten, kokorroko ala kikiriki. Hauzukaldari gizara gatoz, patata poltsa batzuk tarteko. Oilarrak eta txufi txuflauak, purea egin eta jateko. Eta ondo talde hause berriz, deitzen omen da txufliz txuflaus. Zer esan nahi du ez dakit baina, zuek zaudete zeharo txiflaus. Zuk esan duzu argita garbi, txiflatuta daudela seguru. Behintzat bukatzean hauekin guk, txufla bat behintzat egingo du. Hiru gaztetxo etorri dira, osatu zagutxoen katea. Jorak hau asko gustatutzen zait, tanoski katua izatea. Gaur sukaldari gizara gato, hori patata poltsa batzuk arteko. Oilarrak eta txifri txiflauak, nire egin eta jateko. Aurrara bat ikurretxura nion, ona hemen bairu patatero. Erdulero ere izan gaitezke, okasilua izan ezkero. Txapelketan ondo ari gara, puntutan goren mailarea igoz. Lehen ondo atera zitzaigunta, imen guztiak austera gatoz. Zahar etxetan ibiltzen gara, bagara eta nahiko viejo berde. Baina ederki moldatzen gara, gaztetxeko neska txekin ere. Hauzukaldari gizara gatoz, patata poltsa batzuk tarteko. Oilarrak eta txifri txiflauak, purea egin eta jateko. Gaztelekura gatoz ezkioko Alaska, itxasoko hasier ta urretxuko azka. Badaukagu bertxotarako kasta, lortuko dugu arrakasta. Etzaigu bat inporta jendearen esana, gangarrak arro gatoz kantura zuen gana. Gaur kolpetik galdu nahiko genuke, lendik daukagun soso fama. Hau da gure patua, gure aukeratua.
kontua. Ez aigu axola esaten dena, gure jutatzea da gure lema. Gaztetxera etorri gera, gozaraztera. Siberia Gasteiztik kantura hiru bardo, Otamendi figura Felipe eta Ricardo. Barraskillo, patata eta ardo, nolako hiru lastofardo. Lepatzea daukate lodi eta oparo, hiru aitona hoiek gero eta zarrago. Gaztetxea dauka honek izena, zarretxea gorago dago. Hau da gure patua, guk aukeratua, bertsoei lotua. Ez zaigu axola esaten dena, disfrutatzea da gure lema. Gaztetxera etorri gera, gozaraztera. Da hor daukagu atxun gaztelekuko bala, etxean du finala Real Madridek bezala. Izakoa zeinek esango dio, egurtuta irtengo dala. Mantxolari bersotan zaila irakastea, errezago afrikarrek euskera zikastea. Gintzek nahi du Senegalera joan, tabertan bersotan astea. Hau da gure batua, guk aukeratua, bertsoei lotua. Ez zaigu axola esaten dena, disfrutatzea da gure lema. Gaztetxera, etorri gera, gozaraztera. Ez zaigu axola esaten dena, gure taldea baita honena. Gaztetxera, etorri gera, irabaztera. Están du, gugeala tupitu pau, no somos tupitu pau, gugea los errekarena, eta música, maestro. Ni que se mate a pena. Hemos venido de Andalucía a darlo de nada. No se recarena. Gure patriarka el papito, manes motoakin iesean farrukito. Tani gitarrak itomatito, finalean iru hijito. Miraria ezkioko sasietan, ama birkina azaldu zela benetan. Azkarate bi minutan zegon bertan, zerbait gorderi braretan. Emo beni Andaluzia dago dena do zerrekarena. Sasi eta erotizten, Asier erotizten lehena, Asier erotizten lehena honetan, en... Asier erotizten lehena honetan, Itziar harrapatik gera, Itziar harrapaturik geratu sareetan. Kontuz ezkio ez gabiltza horrometan, denak azkaraten septan. Otamendi desen
Aitor el patatero, Felipe Kaka indarrik el obero, Gorko lau biraku handez erdizpedo, Iru txikitero. Gure burua izanik ez ematea pena, El moveni Andaluzia dago dela los errekaren. Ota mendiara bantxapetun zaga, baina egikoa ez dauka bat bakarra. Pentsatzen du gaur izango dala izaga, txupa kamara zehara. Gaztetxan gaude etxean bezala, eta daukagu gainera herri manibela. Iji, arsa, kilo eta hiela, bamoa porra txapela. El moveni Andaluzia dago dena, gure burua izanik ez ematea pena. El moveni Andaluzia dago dena, los errekaena. Azkarate, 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 azkarate. Tupis, tupau. Irabazlei saria ematea, mesedez etor dadila gure lehendakaria. Pitu! Pitu bertxo bagota beharko zu, ez? Hombre! Pitu, pitu! Pitu, pitu! Jende asko hartu du parte kanporaketan jotake eta laguntzen aikurta jo zenbat borondate entzulez inutzi aparte hau garrere degu bete bertxo musikatuak bihar dira beraz bihar arte. Gu animatzen horri bili da txirlider talde itzela aurrera sego ikus dezaket kuadrilla potro ximela. Urrengo urtean nekin kantatu edo prestatu eskela. Juliganeran naiz badezuen da zuedanok eusko labela. Beraz zuei eskaintzei zuet asunto hau dena dela. Bertxo batekin ezin eskertu urte luzez eman zonan laroita masei urte zituen eta izenez Leona gauza gutxikin konformatzen zan eta humore txuzegona bere harima gure bihotzetan orain bizirik dagona. Txalo guzti hauek zuretzat dira Gabiriako amona.
Ez azuea